Tira, zergatik ikasi behar dugu asentamendu informaletatik? 2050ko Nazio Batuen erakundearen arabera, jendearen gehiengoa hiriguneetan biziko da. Milioika pertsona dira. Eta gainera, urbanizazio horren 80% Afrika, Asian eta azpiegitura gabeko komunitatetan biziko da. Gaur egungo azpiegitura zentralizatua dago. Eta hori erabiltzeko beharko litzateke Europa, Txina eta Estatu Batuen urteko barne produktu gordin osoa, eta hori ezin da sostengatu. Beraz, estrategia arinak behar ditugu, kostu txikikoak, dezentralizatuak, hain zuzen ere, komunitate horiei azpiegitura bat eskaintzeko. Baina, zer dira asentamendu informalak? Nazio Batuen erakundeen arabera, bizitokiak dira, eta hor bizi direnek ez dute lurraren gaineko jabetza eskubiderik, auzo horietan ez dago oinarrizko zerbitzurik eta azpiegiturarik, eta gainera, geografikoki eta ingurumen aldetik nahiko arriskutsuak diren lekuetan egoten dira normalean. Brasilgo fabelak oso ezagunak dira, Peruko hainbat asentamendu, edo hemen dauden, Espainian ere dauden hainbat zonalde. Guk gure taldean, City Sciencen hainbat proiektu ditugu eskuartean, eta unibertsitateekin lan egiten dugu. Zertarako? Komunitate horietatik ikasteko. Taxonomia bat sortu dugu, eta hor, identifikatu eta klasifikatu egiten ditugu komunitate horiek, eta gainera online plataforma bat sortu dugu. Hor, datuak biltzen ditugu eta mapeatu egiten ditugu gero. Guk era guztietako interbentzioak ditugu eskuartean eta inplantatu ditzakegu, baina mugikortasunaz ari garela. Nola lortu dezakegu autorik gabeko edo errepiderik gabeko mugikortasun bat, eta azpiegitura arinak erabiliko dituenak, dezentralizatua dagoen azpiegitura bat erabiltzaileari mesede egingo diona. Tira, hor hainbat erronka ditugu, asentamendu horietan fijatu gara, eta ikusten dugu errepideak oso kalitate txikikoak direla, eta horrek esan nahi du hor ez dagoela, ohiko azpiegituretan ez dagoela leku horietara iristerik, gainera, dirusarreren, erabiltzailearen dirusarrenen 30% suposa dezake azpiegiturak erabiltzea, ibilbideen iraupena 2 ordutakoa izan daiteke, eta horren bestez oso zaila da, bertan bizi diren pertsonek lanera garraio horietan joatea, eta ez dute aukera ekonomikorik beraz. Azkenik, segurtasuna. Ez dago segurtasunik, batez ere emakumeentzat, eta zoritxarrez, hor, tasa izugarriak daude, jazarpen tasa izugarriak eta arazo handiak. Horren bestez, mugikortasuna ere mugatuta dago. Enpresa handiak, adibidez, Mercedes-Daimler, Hyundai, edo Elon Musken The Boring Company, hor, dagoeneko lanean ari dira ikusteko nolakoak izango diren etorkizuneko hiriak, baina ez dituzte kontuan hartzen, zer nolako beharra dituzten komunitate horiek. Eta horregatik oso garrantzitsua da, ez pentsatzea izenbide bakar batean, eta kasu bakoitzan modu individualean aztertzea. Adibidez hor, hainbat eredu daude, hainbat adibide daude, ikusteko zer nolako gauzek duten arrakasta, adibidez Indiako tutuak, peseroak eta Afrikako bizikleta taxiak. Sistema hauek azkarrak dira, kostu baxukuak, baina lehia handia egoten da, eta egia esan, lan baldintzak oso txarra dira, eta gobernuak oraindik ere hor lanean dihardute. Beste hiri batzuetan, adibidez, ezaugarri geografikoengatik, airezko teleferiko bat jarri dute, eta horren bestez, komunikatzen dituzte komunitate aislatuak hirigunearekin, hiri erdigunearekin, hor badu eragin oso positibo bat horrelakoetan, eta gainera areagotu egiten da erabiltzaileen kopurua. Gero, badago transito azkarrerako autobusa, hau errei bat bakarrean ibiltzen da, eta ikusi da, kasu honetan, ekonomia handiagoa sortzen dela geltokien inguruan, gainera murriztu egiten da ibilbidearen iraupena, eta gainera hobetu egiten da emakumeen segurtasuna. Eta azkenik, beste proiektu bat, Sarah Williamsen Digital Matatuz izeneko proiektua, egiten dutena da matatuen ibilbidea mapeatu. Hau da, Nairobiko garraio informal bat. Eta beraz, hemen erabiltzen dute telefono mugikorra eta horri esker mapeatu dute hau eta datu guzti hauek bildu dituzte. Honi esker mapa estandarizatu bat sortu ahal izan dute garraio sistema ezagutzeko. Guretzat, beraz, oso garrantzitsua da.
komunitatearekin batera lan egitea, eta haiengandik ikastea, haiek dira adituak kasu hauetan, eta haiek esaten digute zein proiektu funtzionatuko duen ondo. Elkarrekin lan egin behar dugu, elkarrekin irtenbideak aurkitzeko arazo lokaletarako irtenbide globala behar ditugu. Eskerrik asko.